Kaixo, zer moduz? Bideo honekin hitz hodeiak egiten ikasiko dugu. Hitz hodeiak egiteko erabiliko dugun programa Tuxedo izango da, eta horretarako tuxedo.comen sartuko gea. Behin hemen gaudela, honi eman barko diogu, create. Eta hau agertuko zaigu. Hau da hitz hodei bat. Orain guk gurea sortu beharko dugu. Horretarako, loa di eman, eta hau agertuko da. Enter test jartzen duen karratu txuri honetan, gure hitz hodeiak izatea nahi dugun hitzak idatzi beharko ditugu. Adibidez, Martitz, Urano, Izarrak, Konstelazioak, Esnebidea. Bueno, proba egiteko nahikoa. Behin erabaki dugunean hauek izango diala gure hitz hodeiak izango dituen hitzak, submiti eman, pixkat itxoin, eta gure hitz hodeia sortuta egongo da. Ikusten zuten bezala hemen agertzen dian hitzak guk idatzi ditugun berdinak izango dira. Orain aukera emango digu nahi dugun kolorea aukeratzeko. Tako, teme jartzen duen honetan klik egin hemen, eta nahi dugun koloreak izango ditu gure hitz hodiak. Adibidez, hoxe eman, edo beste dozein, eta ikusten zuten bezala koloreak aldatu egiten dira. Hauxe aukeratuko dugu. Hori aukeratu ondoren, fonti emango diogu, eta letra tipoa aukeratzen utziko dugu. Zate baterako, hauxe. Klik egin, pixkat itxoin, eta listo. Gure hitz hodeia sortuta egongo da. Nahi izan ezkero orientazioa ere aldatu daiteke. Ikusten zuten bezala dana vertikalean jartzen da, edo baita ere horizontalean. Eta azkenik, aukera emango digu nahi dugun forma izateko. Esate baterako guk sagarraren itxura emango digu. Pixkat itxoin, eta ikusten zuten bezala sagar baten itxura izango du gure hitz hodeiak. Ikusi ez dute 5 minututan egina dagoela gure hitz hodeia. Oso simplea da erabiltzen, eta gauza politak egin daitezke. Behin amaitutzat ematen dugunean gure hitz hodeia, save edo share honi eman beharko diogu. Klik egin, nahi dugun tamaina edo kalitatea aukeratu, hoxe bera, izena jarri, adibidez, hitz hodeia unibertsua, eta nahi dugun tokian gorde. Gero hau agertuko zaigu, baina honik kasurik ez egin. Itxi, eta listo. Gure eskriptorioan hitz hodeia egongo da. Ikusten? Eta listo. Ja bukatu dugu gure hitz hodeiarekin. Espero baliagarria izatea bideo hau, eta eskerrik asko zuen arretagatik.